joan alda eguna. Arkaitz Kanoren silueta da, ez okerrez baniz, azkeneko liburua. Seguro Arkaitz Kanoren guztia bezala, liburu ederra izango da. Julen Alonsoren Aria, diskoa. Abesti pare bat entzun ditut eta uste dut disko osoa bikaina izango dela. Inspiratzen hauena aspalditik gainera Olai Itziarte esango dut. Berarekin jotzeko aukera izan dut, orea izan dut eta uste dut denbora luzean, berdin nahi baldu bentsat, referente izango dela ez niretzako bakarrik baizik eta Euskal Herri osoarentzat. Karmele Jaio Narrizko bihotza. Olaia Itziarten Zerrautza, asko transmitidu ostelako entzun dutenien. Niretzako euskal artistarik erreferentena momentu honetan Bele da. Beragazen jote kolaborazio bat, baina horrez gaine bera pertsonalki zelakoa dan artista moduen, erreferente handienetako bat. Neukan guztizen amez bat. Horentxe jungo nahi zerostera Eider Rodriguezen Dena Zulo Bera zen izenekoa irrikitan nago. Itoizen inguruko pelikula ikusi nuen orain dela gutxi, lehenengo aldia da Itoizen zuten nuela eta orain biziatuta nago, Espaloian diska. Zinegile bezala niretzako oso garrantzitsua da Mirentxu Loiarte, ze izan da Euskal zinean ukidegun lehenengo emakumezko zuzendaria.